Abuztuaren 12an zer gertatuko den badakizu? Join, zer irekin zatoz? Ez da maiakletak bueltatzen direla. Zeru hori eta euritako gabe. Abuztuaren 12an zer gertatuko den badakizue? Gauza bat ez duzuena zuen bizitzan gehiago ikusiko. Eklipse total bat. Hori dela eta ona hurbildu naiz. Tombolara? Ez, baluarteko jauregira. Izan ere, hemen Iruñeko planetarioak abuztuaren 12ko eklipsearen aurreko 12ak ospatzen ari ditu. Hilabeteko 12garren egunean mahai inguru eta bestelako solasaldiak antolatuz. Zuek ere Iruñeko planetarioa faltan botatzen baldin baduzue, like eman bideari. Eta bueno, jabet aurrekoak eskuan ditu dela, gogoratu eklipsea hartzeko, eklipsea hartzen da, ez. Eklipsea ikusten da, eta ikusi ahal izateko ongi babestu behar zarete eta txikiz hauek ez dute balio. Beti gogoratu homologatutako betaurreko batzuk janztea eklipsearen egunean. Noiz? Hori da abuztuaren 12an. Un placer estar aquí hoy con todos ustedes en este maravilloso auditorio de Baluarte, aquí en Navarra, en Pamplona. Bueno, ekipo, amaitu da, oso interesgarri egon da, animaliengan duen eraginaren inguruan hitz egiten egon dira, baita astrologiaren ikuspegitik. Oso interesgarria da. Egia da, niretzat gehien gustatu zitzaidan lehenengoa izan zela, eta nabaritzen dela moderatzailea, komunikatzailea denean ogi bidez. Lehenengoan zen kazetari bat, aurrekoan zen Arnaitz Fernandez EITBko eguraldiko eta txantreako aurkezlea. Eta gaurkoan bazen zesikeko biologo bat, que por cierto oso interesgarria eta oso sakona esan duena. Eta horixe, datorrena izango da ekainaren 12an, Lodosan, uste dut esan dutela. Baina hori, informazio guztia eclipsenavarra.comen izanen duzue, eklipse karekin. Eta hori, zuek ze, ja badakizue nondikan ikusiko duzuen eklipsea, nik bai!